Egunon, oraingoan analisi matematikoarekin, derivadekin jarraituz, derivatuen aplikazioetan, funtzioen adierazpen grafikoarekin hasi egingo gara. Aurreko bideoan ikusi dugun bezala, hainbat puntu aztertu beharko genituzke, lehenengoa da bideo honen helburua, lehenengoa azaltzea. Hau da, definizio eremua. Bueno, funtzioa gauzatzen duten aldagai askearen balioa definitzen dute eremu hori. Zer gertatzen da? Ba, segun eta ze funtzio mota dugun, izate eremu hori kalkulatzeko modu desberdinak aurkituko ditugula. Bueno, printzipioz, izate eremua DOM F bezala adierazten dana, funtzioa gauzatzen duten aldagai askearen balio guztiek osatutako multzoa da. Hau da, DOM F berdin zenbaki zuzen errealaren, zenbaki guztiek kontutan hartuko ditugu, funtziori existitzearazten duenak. Hau da, nun existitzen da funtziori? Ekisen zen baliotarako existitzen da funtzio hori. Bueno, ondorengotan, funtzio mota desberdinetan zeri begiratu beharko diogu zehaztuko dugu. Demagun, funtzio polinomikoa dala. Funtzio polinomiko guztietan, ekisen balio guztientzat existitzen da funtzioa. Ondorioz, izate eremua R osoa da, zuzen erreal multzo osoa. Beraz, DOM F, edo izate eremua F-rena, berdin R adieraziko dugu, edo nahi izan ezkeo, beste modu bat hau adierazteko, izango litzateke minus infinitotik plus infinitoaren tarte irekin. Gogoratu idazterakoan hemen ez da argi geratzen, baina zuzen erreal osoa edo zenbaki errealen multzoa bi lerro vertikalen bitartez adierazten da, erre horrelako erre baten bitartez. Zer gertatzen da funtzioa razionala baldin bada. Hau da, fx berdin, polinomio bat, px, zati, beste polinomio bat, qx. Hauek ez dituko dira, baldin eta zatitzailea den polinomioa, qx-ek, 0 balioa hartuko ez badu. Hau da, eremua, f-rena, DOM F, izango da. Ez zuzen errealdeko zenbaki guztiak, kontutan hartuta, beko edo zatitzailean dagoen polinomioa, 0-ren desberdina direla. Hori adierazteko adibide baten bitartez adieraziko dugu. Demagun daukagula fx funtzio bat, ba, goran polinomio batekin, adibide, lehenengo adibide egiteko simple jarriko dugu, x-ken bost, zati x-ken bat, adibidez. Nola bilatu dezakegu funtzio honen eremua? Bueno, definizioa jarraituz ikusi behar dugu, zein dan, zatitzailean daukagun polinomioa, 0 egiten duten balioa. 0 egiten duen balioa. Hau da, zatitzailea hartzen dugu, berdin 0 adierazten dugu, eta hortik askatu egiten dugu, kasu honetan x berdin bat denean, beko polinomio hori 0 egiten da. Eta zerbait zati 0 indeterminazio bat izango litzateke. Puntu hortan ez da existitzen funtzioa. Beraz, zein da funtzionen eremua? Nun existitzen da funtzioa? Bueno, zuzen erreal osoan, minus bat puntuan. Beste puntu guztietarako existitzen da. Hau adierazteko beste modu bat, gehien gehiago erabiltzen dana, izango litzateke. Bueno, minus infinitotik bat punturaino existitzen da, eta bat puntutik infinitaraino. Horretarako hau adierazteko tarte irekiak erabiltzen baditugu, adizue, bat puntua, ez, kasu honetan, ez da honetan ere, ez degula kontutan hartzen. Beraz, hemen esaten ari garen handia, zenbaki, zuzen errealeko zenbaki guztiak, bat ezik. Honen modu berdina. Funtzioa erroduna izango balitz, kasu honetan bezala, fx, erro, n garren erroa izan daiteke orokorrean, eta barruan funtzio bat, gx, moduko funtzioa, bueno, kontutan hartu beharko dugu, n bikoitia ala bakoitia bada. Zergatik, n bikoitia baldin bada, erro barruan geratzen den balio hori negatiboa ezin dugulako izan. Ez dut litzateke existituko. Beraz, n bikoitia baldin bada, gx positiboa egiten duten ala 0, baita ere kontutan hartu zakegu. Positiboa ala 0 egiten duten balio guztientzako existituko litzateke. N bakoitia baldin bada, ez dago eragozpenik barrukoa ere negatiboa izatearekin. Beraz, f funtzioaren eremua izango litzateke g funtzioaren berdin. Adibidez, demagun daukagula, fx, edo i, berdin, erro, x, ken bost, funtzioa. Bueno, kasu honetan, erro karratua denez, bikoitia da, eta barrukoa positiboa ala 0 izan barko ditzateke funtzioa existitzeko, erro hori existitzeko.
Beraz, begiratu egin beharko dugu, x-ken bost, 0, baina handiagoa ala berdina egiten duten zenbakiak zeintzu diren. Eta kasu hontan ikusten dugu, bost ala zenbaki handiago batekin nahikoa izaten dugula. Kasu horietarako, erro barrukoa positiboa da, ondorioz erroa existitzen da, ondorioz eremua kontutan hartuko dugu. Beraz, f funtzioaren eremua, don f izango litzateke. Bost puntutik aurrera dauden zenbaki guztiak. Kasu hontan, bost ere kontutan hartzen dugunez, bost barne jartzen dugu tarte itxia adieraziz. Ongi da, zer gertatzen da funtzioa esponentziala baldin bada. Bueno, funtzio esponentzial batetan, hemen daukezue modu orokorrean esan da, a ber gx, izanik a zenbaki positibo bat, eta baten desberdina. Ha? Kasu horietan, berretzaile bezala dugun funtzioaren balio berdinetarako izango dugu eremua fx-ena. Hau da, f funtzioaren eremua da g funtzioaren eremu berdina. Funtzioa logaritmikoa baldin bada, hau da, kasu honetan, hemen daukezue modu orokorrean adierazita, log a oinarrian, edo zen oinarrian, gx polinomio batena, non a gogoratu positibo izan behar duela eta baten desberdina. Bueno, kasu horretarako, gx funtzioak hartzen duen balioa positibo izan behar du logaritmo hori existitzen dadin. Ondorioz, bueno, dominioa izango dugu funtzioarena, puntu guzti, zeinetarako barruko hori positiboa den. Miren. Adibide bat jarriko bagenu, pertarrekin asko jokatzen dugu aurten ere, beraz izan genezake, adibidez, x ken baten nepertarra. Modu simplean egiteko ulertzeko. Bueno, nepertarraren edo logaritmoaren barruan dagoen funtzio hori kontutan hartu beharko dugu, eta ikusi behar dugu kasu honetan positiboa izan behar duela. Gogoratu, logaritmoekin 0 izateak ez duela zentzurik, ez duela emaitzarik ematen. Beraz, kasu honetan positiboa izan behar duela. Ez positiboa eta horren berdina, ezik eta positiboa bakarrik admititzen dugu. Beraz, x izan beharko du bat baino handiagoa. Horrek esan nahi duena da, kasu honetan, i funtzioaren, funtzioaren eremua izango litzatekeela bat baino handiagoak diren zenbaki guztiak. Batetik infinitora. Baino bat kontutan hartu gabe. X berdin bat izango balitz, barrukoa 0 izango litzateke. Urrengo funtzioak trigonometrikoak izango liateke. Hon kasu horietan, funtzioa sinu x, alako sinu x baldin bada, eremua zuzen erreal osoa, betetzen dute puntu guztietarako existitzen da. Diferentzia dator, tangente x edo sekantearekin, non, badakizu azkenen, tangentea dela sinu zati kosinu, hau da, kosinua 0 egiten den puntuetarako ez da existituko funtzioa, eta sekantere da bat zati kosinu, beraz, berdina, kosinua kosinu x berdin 0 denek puntuetarako ez da existitzen. Beraz, bere eremua, dominio g, izango litzateke puntu guztietarako salbu kosinua 0 egiten denean. Kosinu x berdin 0 direnetarako ez. Eta berdina gertatzen da kotangente x-ekin edo kosekante x-ekin, ze kasu horietan hau izango litzateke kosinu x zati sinu x eta hau bat zati sinu x, beraz, zatitzailea sinu x bikasutan. Sinu x berdin 0 izango balitz, erritzateke ez estituko. Beraz, ere mua da, zuze puntu guztietarako sinu x desberdin 0 diren kasuetan. Eta azkenik, funtzio batzuk zatika definitzen dira. Hau da, funtzio bat puntu bat baino txikiago bat diren entzako, beste funtzio bat bi puntun arteko entzako, eta beste funtzio bat hortik aurrera entzako. Oan, aztertu egin beharko genuke kasu bakoitzean x minus infinitotik araino gx noiz existitzen den. A eta b tartean hx noiz existitzen den. Eta betik aurrera, betik infinitoraino, ix noiz existitzen den. Eta gero, zati bakoitzak, batu edo gehitu egin beharko genituzke, ikusteko zein den eremu osoa.